Frantziar iraultzan baten batzuri lepoa moztu zietela gogora ekarriz, Macroni ere lepoa mozten hasi beharko ote dugu, hori entzun da egunotan, Parisen bertan. Protesta giroak ez du etenik errepublikan, baina bereziki polizia indarkeria albiste azken orduotan, izan ere pantanoen aurkako protestetan zaurituak ugari izan dira, eta bat gainera hil alabiziko egoeran buruan jasotako granada kolpearen ondorioz. Azken orduotan sare sozialetan han eta hemen ikusi ditugun irudiak izan dira gainera. Indarkeria handiko irudiak izan dira horiek, esan da bezala ekologistek egindako mobilizazio eta protesta horietan. Edonola ere, egunotan irudi ikusgarriak izan dira, Toulouseko herriko etxea ere sutan ikusi dugu, zer esanik ez, datozen orduotan seiko duten protesten arira, izan ere, bihar. Asteartea, mobilizazio egun handia aurre ikusten da. Noiz arte? Macronek erretreta erreforma atzera bota arte? Pentsio erreforma onartu zuten bozketarik gabe 49.3 dekretu erabilita, eta horrek haserrea piztu du gizartean. Lege proiektua onartu ostean egunero protestak egon dira Ipar Euskal Herrian eta Frantziako lurralde osoan. Pentsioa gogortzen joan da gainera, istiloak izan dira, eta horren ondorioz 100 pertsona atzilotu eta zauritu dituzte poliziek. Asteartean alaber beste grebagun batera deitu du intersindikalak iparraldean zein Frantzian. Erreforma onartu zutenetik egiten duten bigarrena, baina mobilizazioak hasi zirenetik deitzen duten 10. Krisi politiko eta soziala eragin du pentsio erreformak. Hala, Elisabeth Borne, Frantziako lehen ministraren bulegoak iragarri du, Bornek aurreikusten duela oposizioarekin eta sindikatuekin biltzea. Hala ere, negoziazio horiek erosalmenari eta zerbitzu publikoei buruz izango direla jakitera eman du goizean Parisko gobernuaren bozeramaileak. Hau da, baztertu dute pentsio erreforma eztabaidagai izatea. Aipatu baitizuegu, asteartea mobilizazio egun handia dela, baina sektore asko eta asko dira egunero kalean mobilizazioan dihardutenak. Ez baita ahaztu behar, erreforma honek klase txiroenak edo B mailako klaseak kolpatzen dituela bereziki. Pour la gagner, on se battra pour la garder. La retraite à 60 ans. On s'est battu pour la gagner, on se battra pour la garder. La retraite. La retraite. La retraite.
ez da ez txantxetarako garaia ordea, eta Bielorrusian Errusiak honezkero edatuko dituen misil nuklearren azpiegitura horiek kezkarako iturri ere badira, Txinak bitartekari lanak egingo dituela, bolo-bolo baldin badabil ere. Bien bitarte horretan, Euskal Herrira gatozen izan ere, 34 urte luzez, sufrimendu asko eragin duen politika, sakabanaketa politika bezala edota urruntze politika bezala ezaguna, baita dispersio politika bera ere. Eta ikusten duzuen mapa horretan, azken urtetako bilakaera hori ikus dezakegu gaur naiz.eus argitaldarian ikusi ahal izan dugun moduan. Eta aipatzen ditugu 34 urte, eta aipatzen ditugu baita ere, bertan zendutako 16 Euskal Herritar, eta 100 familia eta milaka Euskal hiritarren desplazamenduak bisita horiek egiteko, salbuespen legeriaren baitan egindako bisita edota kilometro ugari horiek. Dispersioaren amaierak zeresana eman du, aktualitate politikoaren ardatzetako bat izan da asteburu honetan, astelehen honetan baina, goazen argitalpen ezberdinak egindako ekoizpenei erreparatzera. Izan ere, senide, edota istripuetan zauritutako lagunak izan dira izpide, besteak beste Berria egunkariak egindako ekoizpen honetan. Dirdira diamanteak, txoriak abia eta arnasa amoranteak, ibiltariak bidea aldatu egiten du maiz, dena aldatzen da beraz, ez horritu aldatzen banaiz. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Igual netzeko lehengo aldiz niretzera jutia oso goga izan zen. Zatu zainak eta ozentzitzuzu, ordaoz, eta lehengo eguna gogorra izan zen. Konturatzen zaila zer dakasun da zer gertatu zaizun, baina zure eguneroko bizitzan, Urte asko kostatu zean. Kostau dira lortzea, baina azkenean, lortu dugu. Eta gauzak lortu egiten direla, badagoela lortzea. Baina, bai argi daukat, presoak espetxean jarraitzen duten bitartean, dispertsioaren aukera hori hor jarraitzen duela. Ikusten ari gara ere, 3. graduan dauden batzuk gradu erregresioak izaten ari dituztela, eta inoiz ez dakigula zer gertatu daitekeen. Frantziako zigorren baturena hori politikoek konpondu behar du. Jende asko gelditu zaigula baitare bidean hori egia da. Istripuak baita barruan ere jende batek ezin izan du eraman urruntasun hori eta barruan. Gau ez aldatzen da aldez, euskiaren sarea, uda berrian soinekoz, aldatzen da landarea, piztiak iak jezeta, ama mazarrak bisaiz, dena aldatzen da beraz, ez horritu aldatzen banaiz. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Urdea ez da aldatzen, ez zergatik nire grina, nire herriaren memoria, nire jendearen
izenak bihar aldatzen segi bezala, baraje urrunotan ni aldatu naizen bezala. Dena aldatzen da. Hego Euskal Herriko politikagintza taula ezberdinetan jokatzen ari da. Zalantzarik ez daukagu eta horren isla izan dira, azken orduotan izandako hauteskundeekin lotutako aurre datu eta inkesta horiek. Euskal Irrati Telebista kate publikoak egindako inkestaren arabera, 2 hilabete falta dira zuzen ere, maiatzaren 28ko foru eta udal hauteskundetarako ez da asko falta ez, Hego Euskal Herrian, eta talde politikoek modu extraofizialean esan dezakegu aktibatuta dutela honezkero kanpaina ohartu ez baldin bazarete behintzat. Egia da, akaso sare sozialetan ez dela inbeste igertzen, baina telebista kateetan zalantzarik ez da. Une politiko honetako gako batzuk azaltzeko asmoz edo hainbat dira analisiak eta kasu honetan ikusi besterik ez Nafarroan eta Eusko Alderdi Jeltzalearen eta Euskal Herria Bilduren aurrerarepen orokorrak zeintzuk diren makroinkesta honetan islatzen direnanen baitan. Esan da bezala, maiatzaren 28ari begira, erlojupean jarriak dira honezkero indar subiranista nagusiak eta baita unionistak ere. Ingurumari honetan zer esana eman du, azken egunotan, Fermin Muguruzak herrialde Valentziarretan egindako bisita esan dezagun, izan ere, Blakiz Beltza 2 filma, Ainhoa, aurkezpen lanetan, ari da Fermin Muguruza, zinema gilea, eta bertako institutu bateko gazteek gainera mural bat eskaini nahi izan zioten, eta horrekin ere pozarren ikusi dugu Irungo musikaria bere sare sozialetako kontuetan. Irudia bertan duzue, sare sozialetan kontrako iritziak publikatu dira eta baita hainbat guraso elkartek ustez beraien ezinegona adirazi dutelako, beti ere esan dizuegu Twitter sare sozial ezagun honetan. Edonola ere, Fermin Muguruzak azken aste hilabeteetan Blakiz Beltza filmaren 2. sailarekin ibilbidea egin du, eta Espainiako estatuan hainbat hiritan izan da, baina entzutetsuena Goya sarietako parte hartzea izan zen. Goya sarietan Fermin Muguruza bertan izango zela jakinda, hainbat izan zirelako eskuin muturreko mezuak eta baita mehatxuak ere. Horren adibide duzue, esate baterako, akademiari berari baino, Euskal Herria Bilduk Madrilgo Kongresuan duen ordezkariari, Oskar Matetori, bertako kazetariak egindako galderak. Yo no voy a condenar a la Academia de Ciencias y del Cine Español. Ellos invitaron a Fermin Muguruza, ellos le nominaron, en todo caso esa pregunta se la tendrán que dirigir a ellos. Pero...
Matutek berak nabarmendu baitzuen, AKM-ari dagozkiola alako azalpenak ematea, baina baten batek bazuen alako polemika edota oihartzuna sortu eta auspotzeko gogoa. No creo yo que el cine español tenga que perder demasiado tiempo con las veleidades de la ultraderecha en cualquiera de sus frentes. Edonola ere, erantzun zuzena Fermin Muguruzak berak rufian politikari ezagunak badu bere telebista saio propioa, gaur egun asko baitira, bere saio propioak dituztenak Fabrika 1991 duzue, YouTubeen arakatzeko aukera ere bai. Guk hauxe bera ekarri nahi izan dizuegu, bertan bere egonezina eta tristezia ere azaltzen zuelako euskal zinemagileak besteak beste Goya sarietan zer gertatuko ote zen ikuskizun, babesa ere neurrikoa eta akaso eskasa ere izan zuelako, eta garbi dioen kontu bat bera izan dela oraingoan, baina akaso hurrengo batean erregimenarekin bat egiten ez duen edonor izan daitekela. Ese teimo ahora que de repente va a llegar el Partido Popular a gobernar con Vox, como está pasando en Castilla y León, o que luego también, claro, el mundo del cine, o sea, hay que decirlo claro, es muy servilista en ese sentido, ¿no? A pesar de que es todo muy comunitario y la gente, ostras, pues se apoya mucho, pues luego, ostras, hay un servilismo también que claro, ostras, que depende con quién voy a estar bien o quién no voy a estar bien, es que igual no voy a poder hacer la siguiente película, y eso lo he notado un poco, es algo que me ha dolido un poco, ¿no? ¿Esperabas un poco más de apoyo que no llegó? Esperaba alguna cosa más explícita desde el escenario, sí lo esperaba. Pensaba que era el momento, ¿no? Era, ostras, que fue algo decir, hey, o sea, con la ultraderecha, aquí estamos todos, esto es una barricada, por aquí no pasa. Emakumeon ikusgarritasuna lan nekeza da eguneroko honetan, eta norberak bere larrua azalean bizi duen horretatik harago joan ezkero, aizue, euskal emakume referentzialak baote ditugu, aintzat hartzen ote ditugu, ez ote ditugu bazterran uzten eguneroko horretan. Goazen Gipuzkoa aldera, Hernanin, ibilbide morea prest baitute eta aurkeztu berria ere bai. Nahi duenak, bertara joan besterik ez du eta bestela sareetan harakatu. Hernaniko udalak berdintasun kontseiluarekin batera ibilbide morea aurkeztu du emakume eta trans pertsonak aitortzeko. Eta horretarako Hernaniko zenbait gune, hain justu 10 gune hautatu dituzte horiei izena emateko. Menatzean ikusi dezakezu Hernaniko mapa eta ibilbidea. Proiektu hau aspaldi dani sortu zen, orain dela 10 bat urte hasi ginen, kale izendegia lantzen. Hartu genuen Hernaniko kale eta plazen izendegia eta ikusi genuen 80 kale edo plaza izen zaudela, eta horietatik 27 gizon izena zaukatela, gizonak errealak izena bizenekin, eta aldiz emakume errealik ez zegoela. Referente femenino bakarrak zian Ama Berginak eta Agustina, Ave Maria eta olakoa genitula, baina ez genuela emakume referenterik. Eta iruditzen zitzaigun oso beharrezkoa aldatzea, ez? Azkenean kale eta plaza izenak erreferente dira, ezakin zein bizi da hemen, bestea, orduan importantea dela geroko belaunaldiei ere transmititzeko orduan, ez? Eta esaten genuen, zergatik ez daude emakumeak, ez? Emakumeak ere gure historian eta gure herrian ekarpen handia egin dute, baina aldiz ezabatuak izan dira. Orduan hortik tiraka hasi ginen eta bagenun Andre kale deitzen zen kale bat, gure amonei eta entzun da oroimenean Andre kale deitzen ziotela, baina ordu hartan kardabera zala. Eta batzuk hasi zian ikertzen, artxibotan, eta kostazitza egun topatzen, baina azkenean topatu genuen eta artxibotan ofizialki Andre kalea izan zen urte batzutan. 2014an lortu genuen izen aldaketa ofiziala, eta 2015ko otsailean inauguratu genuen. Gatak esaten duen bezala, garai batean Andre kalea izandakoa berreskuratu da, historia ofizialetik nahiz espazio publikotik desagerraraziak izan diren emakume omen. Eta esan genuen, Andre kale oso ondo dago, emakume guztiontzako kale bat da, baina behar ditugu emakume errealak ere referenteak, eta geroztik sigea ikerketak egiten eta lanak egiten, eta lortu ditugu 10 geltoki edo deitzen diogun ibilbide more hau. Bertan badaude emakume errealak izena bizenekin, baina baita ere, adibidez,
emakume langileen, industriako emakume langileen ibilbidea, ez? Hemen Hernanin industriak garapena handia eukizun eta emakume pila bat etorri zian lanea industriara. 1999tik 1975 Euskal Herrian zein Hernanin industria garapen itzala izan zen. Etorkin askorekin batera, emakumeon lan munduratzea ere ekarri zuen. Gero labaderoare bai, emakumeak erropa garbitzea jutezia, baina baita ibiltzean kontu kontari eta esaten dugu gune politiko bat ere dela, ez? Beraien egunerokoa zitzaite zutelako eta librezialako ere hortan, ez? Elkargune bat zan, bai, emakumeen elkargune bat, non dena partekatzen zan. Aitzakia zan batzutan erropa garbitzea, edo zein trapu hartzen zuten erropa garbitzea juteko, eta elkargunea egunerokoak banatzeko. Lana eta plazerra elkarrekin. Eta, orduan, 10 geltoki edo lotu ditugu eta ibilbide more bat egin dugu. Esan nahi dugu, hemen eta lezer bukatzen, hasiera badala, eta jarraitu nahi dugula, gure kale eta plazetan bestelako erreferenteak ere eukitzen, orduan, gonbidatzen zaituztegu proposamenak eta balin baituztu da egitera. Irabazteko asmotan zetozen, baina Baionako abironek galdu egin du Biarnesen aurka, Poren aurka, 20 eta 30 anoetan, baina errugbiaz hitz egiten dizuegu, zergatik. Emakumeok ere, rugbyan badugulako geure historia, geure ibilbidea, eta ez pentsa gainera, kirolari gazten auzia denik soilik. Ikusi bestela, master serie honetan, zen olako erakustaldia, rugbilari emakumezkoena. Hirurehun emakumeek baina gehiagok parte hartu dute, Elfango zelaian egin duten elkartze honetan, asteburu honetan izan dena, eta izue, 35 urte baina gehiagoko emakumeak izan dira asteburu honetan elkartu direnak. Eta adin ezberdinei heltzen dien beste, esan dugu, gertakizun, kultur ospakizun, edota Arabako kuadrilen arteko bertsoleia. Nik nahiago izaten dut erdikaldean. Mazapista zaidaro zuen bukaterako. Hori ez zaikamo gure kalterako. Krisarekin hasita inora ez goaz. Nahiago margotzea hori koloreaz. Odei baten itxura pentsatzen ari naiz. Borobilago ikusten dugu guk hori maiz. Egun eguzkitxutan presentea dago. Eta hotzetan ere egin daba klaro. Bueno, obiektu handi edota txikia. Ez dela obiektua jo eze mania. Mania persekutoria ari zait gaur sortzen. Ez gutxienezuk hori baduzua faltzen. Abitza izango da orduan hitz hori. Ezetz antia entzun behar duzu ongi. Nikoliz platanoak marrotu nitzake. Baina animaliek ez duteite kalte.
Euskal rock estenan, bikote edo erreferente ezagunenak ez badira, ezagunenen artean izango dira, Koyote Tornado Tarrak, Uxua de la Fuente eta Koldo Soret, Niña Koyote eta Txiko Tornado. Honezkero, urte batzutako ibilbidea, estenatokiak ugari mundu mailan Japoniatik Txileraino Euskal Herri osoa zeharkatuta nola ez. Eta aste honetan, kolpez kolpe saioan izango ditugu. Horrexegatik ekarri dizugu zizkamizka hau eta aurrerapena honezkero YouTube kanalean aurreratu dutelako euren azken abestia, 10 du izena. Gaur honekin utziko zaituztegu, baina gehiago izango duzu aste honetan bertan, gurekin izango ditulako Donostiako musikari ezagun hauek. Badakizue, bien bitartean egunero izango duzuela, ezoiko baina fidagarria oso, kolpez kolpe, Antenatikat albistegia zuzenean hemen nahieran eta sare sozial guztietan. Gabon pasa bihar artean.